izeba miseria, ariketak. Kontatu berri dugun ipuinaren inguruko lanketa. Baina ez dugu bakarrik egingo. Agian laguntxoren bat etorriko da, non baitetik guri esku bat botatzera. Ui, bele jauna etorri ez da ba berriz, eta gainera nere gainean eseri da. Ezin daukatu, bele aurpegia daukanik. Eta zu, patata aurpegia. Patata aurpegia? Alakorik. Bueno, bele jauna, zertara etorri zara ba? Ni etorri naiz, ipuina, nere modura, kontatzera. Adi denok. Izeba miseriak diru asko zuen, benetan diru asko zuen, baina disimulatzeko izeba miseria izena zeraman. Eta bere txakurrak ez zuen inoiz jaten, horregatik izena aldatu zion. Eta jatuna zen hasieran, eta gero deitu zion, goze, pixka bat jateko. Zer gehiago, utzi pentsatzen. Bai, izeba miseriak ez zion inori, atea irekitzen. Ez, inori ere ez. Ez da txakurrari ere. Eta behin, etorri zitzaion, alaba, bisitan. Eta oparitu zion, zuaitz bat, arbola, txamponak ematen zituena. Eta orduan izeba miseriak esan zuen, eskerrik asko. Baina ez du nahi inor hartzea. Horregatikan, datorrena, gelditu dadila pegatuta. Eta azkenian, jendea barra joan zen, diru horretara, diru horren bila, zuaitz horretara, eta dena kantxe geratu. Eta izeba miseriari ahaztu zitzaion hitz magikoak esatea, eta bera ere pegatuta geratu zen. Eta hola basan, araz pasan, danak pegatuta, arbol hartan, ala porai. Gustora geratuko zeinen, bele. Ipuin borobila egin duzu, borobila. Baina jakina, ez da guk kontatu duguna. Nola esetz, Ederra ipuina bele kontatu diguna. Neska mutilok, hizkuntza pixka bat landuko dugu, badakizue, euskera txukuna. Adibidez, badakizue zer den kontrakoa. Nik esaten badut haundia, kontrakoa da, txikia, dakizuen bezala. Orduan, nik esango ditut hitz batzuk, eta zuek pentsatu beharko duzue kontrakoa. Beti bezala laguntza eskatu dezakezue inguruan. Ea ba, adibidez, saiatuko naiz ipuinan agertu diren hitzak erabiltzen. Horrela erresagoa zuentzat. Aberatsa. Pobrea. Ui, hauts bat entzun dut. Zuek zarete ez da? Zuen hautsak entzuten ditut? Nola da posible? Ea horrengoan ere entzuten dizuedan. Gaua. Zein da kontrakoa? Gaua, kontrakoa? Eguna. Berriz ere entzun dizu, Baina zer diren teknologia berriak? Non zaudete? Zaituzte ondo ikusten, badakit hor zaudetela, baina. Bueno, polita izangoa ba, horrela, zaharra. Gaztea. Alare ahots hori. Ez dakit ezaguna egiten zait, Bai, gaztea, asmatu duzu, bai. Esan duzun horrek. Pozik. Haserre. Bai, tani ere, haserretzen ez dakit, baina beldurtzen hasita, ahots horrekin. Zikin. Garbia. Garbia, bai, hauts hori garbia da. Eta ez du ematen pertsonaia edo pertsona zintzo batena, Ez. Bizirik. Eriotza! Hilda, utziko nahu honek, erio da! Erio etorri da! Baina, ze etorri zara nere bila? Nire matera? Badakit, trikimailu bat erabiliko duzuek ere erabili dezakezue, inoiz hau gertatzen bazaizue. Entzun du. Bai, badakit entzuten duzula, bai. Bueno, erio, erronka bat proposatuko dizut, desafio bat, proba bat.
galdera batzuk egingo dizkizut. Eta galdera horiek asmatzen badituzu, zurekin joango naiz, alegia, hil egingo naiz. Baina ez badituzu asmatzen, ez badituzu denak asmatzen, enaiz joango. Zer iruditzen zaizu? Ondo. Ados, bostekoa? Hobe ez ikutzea bazpare. Bueno, asgaitezen. Kaldera pila bat ekarri ditut, seguro baten batez duela asmatuko. Hauxe dugu lehenengoa. Erio jauna, Andrea, gauza, ea ba. Hauxe lehenengo galdera. Emakumeek, bueno, esan beharko duzu egia ala gezurra den, bale? Emakumeek gizonek baino urte gehiago ematen dute bizirik, alegia gizonak lehenago hiltzen omen dira orokorrean. Egia ala gezurra? Egia. Asmatu du. Zenba denboraz bizi daiteke? Beia. 2 urtez, 12 urtez, ala 22 urtez. Nabarmentzen dazko 22 urtez. Eta zuek ere asmatzen ari zarete? Igual tarte bat utzi behar diegu, beraiek ere asma dezaten. Zenbat denboraz bizi daiteke zuhaitza? Pentsatu, zuhaitza. 100 urtez, 300 urtez, ala 4.000 urtez. Pentsatu, itxoin Erio jauna. Eta zuk zer deritzozu? Guztiek balio dutela. Ba, ala da. Bizi daitezke... Batzuk 100 urtez, besteak 300, besteak 4.000. 4.000, ez? Badago sekuoia, ez da? Izeneko zuhaitz bat, 4.000 urte ere bizi daitekena. Ikuste, baina gauza gehiago dakizki honek, Ea ba, hurrengo galdera morea. Zenba denboraz bizi daiteke elefantea? 70 urtez, 7 urtez, ala 7 egun. Zuek pentsatu. 70 urtez, 7 urte, ala 7 egun. Hau ez du jakingo. 70 urte. Hau ere asmatu duzu? Ai, eramango naberarekin. Eta nork egingo ditu bideoak. Ea ba, hau zailagoa da. Zenba denboraz bizi daiteke balea? 10 urtez, 20 urtez, ala 200 urtez. Zuek pentsatu lehenengo. Nabaritzen da. Zein da, erantzun zuzena? 200 urtez. Bai, 200 urtez, Erio. Neago etorri, Erio, etzaituzte ondo ikusten. Piskatu neago etorri. Nik aguantatuko dut, zure presentzia. Nor bizi daiteke denbora gehien? Txakurra, ala eltxoa. Hau ez du jakingo, eta zuek, badakizue, txakurra ala eltxoa. Nor biziko da denbora gehien? Txakurra. Ba bai, 17 urtez bizi daiteke txakur bat, eta eltxoa berriz, hilabete bat. Hori bai, batzutan hilabeteak pasatzen ditugu, eltxoak akabatzen. Hori ere egia da. Nor bizi daiteke denbora gehien? Dortoka ala erbia, bai, untxia. Ze pentsatzen duzu zuek? Dortoka ala erbia. Eta zuk? Tortoka. Berriro asmatu du, dortoka 180 urte arte ere. Bizi omen daiteke, eta untxia berriz 10 bat urte. Bueno, Erio. Ondo egiari zara, baina guain datoz, galdera laranjak zailagoak dira. Zenbat urte ditu, edo egia ote da, hobe esan da, egia ote da, munduko emakumerik zaharrenak 300 urte badituela. Egia ala gezurra? Gezurra? Gezurra, ala da. Bai, 126 urte omen ditu. Kubatar emakume batek hilezpada. Ebentzat, 126 arte, iritsi omen zen. Zenbat urte. Bueno, 3 galdera geratzen zaizkigu. Espero dut batean kale egitea, Eriok. Hemen Euskal Herrian, baserritar bat hiltzen denean, garai batean bazen ohitura, hiletara, alegia baserritar honen hiletara, funeralera edo, behiak, ahuntzak eta etxea guztiak eramatekoa. Egia ala gezurra? Zuek ze pentsatzen duzue. Eta zuk? Egia. Bai, asmatu du, 2 galdera geratzen zaizki. Bueno, pixka zailago, hau botako diot. A ber, egia alda hemen Euskal Herrian, norbait hiltzen denean, garai batean norbait hiltzen zenean, ohitura zela familiar guztiak, senide guztiak eta inguruko hurbilena gonbidatu eta bazkari handi bat antolatzea, tristura arintzeko. Egia ala gezurra, ze uste duzu zuek? Eta zuk?
Egia. Asmatu du ere bai, nire azken galdera, nire azken aukera eriotzaz libratzeko. Ara, super zaila da erio, Zuentzat ere bai. Mundu zabaleko herrialde guztietan, hileta batera joateko momentuan, jendea beltzez jantzita joaten da. Edo ohitura behintzat, tristura adierazteko koloria dugu mundu guztian, guztian, kontinente guztietan, beltzez jaztekoa. Ze uste duzu ezuek, egia ala gezurra dela. Kolore gehiagorekin joateko ohitura dago hiletetara, funeraletara, ala behar du beltza izan mundu guztian. Berdin da Asiara joaten bazarete, Afrikara, Ameriketara. Eta noski, honek jakingo du erantzuna. Bai? Egia da, gezurra badaki erantzura bai. Zeren izan ere badakizue, India, Japonian eta Txinan, hainbalekutan txuria erabiltzen dute, dolua adierazteko, arropan. Gorria ere erabiltzen zuten erromatarrek garai batean, egipziarrek, laranja eta horia Etiopian, erdi aroan hemen Europan txuria, eta Iranen, Britania Handian, adibidez, hoietan urdina erabiltzen omen zuten, eta Tailandian morea. Bueno, badazpadere bururatzen ari zet beste galdera bat agian, erantzuten jakingo zuena. Zauderio, galdera txiki bat ingo dizut. Bueno, txiki batzuk. Bukatu dire galderak. 2 gehi 2? 4. Hori ere badaki. Baina, 20 gehi 20? 40? Bai, baina, 100, ez, zaila jarriko diot. 200 gehi 200? Hor pasatu zera! Ez dakizu erantzuna? Denak ez dituzu asmatu, erio! Neska mutilok, ikusten da, biztan da, eriok dena daki eriotzari buruz, baina matematiketan oso txarra da. Orduan nahi baduzue eriotaz libratu, nahi baduzue eriotzatik ies egin, bizitan etortzen zaizuenean, aldizkiozue matematikako galderak egin. Erio gaiztua da. Adibidez, 4 gehi 4? Erraza. 40 gehi 40? 4 ken 4? 20 ken 7? 10 bider 2? Hau ja, seguro ez dakiela eriok, baina zuek? Biderketak, zailagoak dira. 2 bider 3 haze 2 egin dugun. Ematen du pertsa bat hautxila. 200 gehi 200? Eta 200 bider 4? Hau ere egiteko gai zarete? Hori dena egiteko gai baldin bazarete. Eriok ez zaituzte eramango. Ez segituan behintzat beharko du denbora matematiketan hobetzeko. Laizter arte, aio!